Kaixo, aurreko bideoan esan nizuen bezala, oraingo bideo honetan digestioa gertatzeko beharrezko prozesuak ikusiko ditugu. Guztira, 4 prozesu dira. Ahoratzea, digestioa, zurgapena eta egestioa. Beraz, hasiko gara. Ahoratzea, izenetik ulertuko zenuten bezala, janaria ahora sartzeko prozesua da. Ahora edo digestio dira. Leku berdinean hasten baitira. Honetarako lagungarriak dira aurreko bideoan aipatu ditugun egiturak. Hortzak, adibidez. Erabiltzen dituzte harrapakariek janaria lortzeko eta ahoratzeko. Beste kasu batzuetan mingain erabiliko dute janaria ahora sartzeko. Janaria lortzeko bidearen arabera eta dietaren arabera bata edo bestea izango da erabilgarriagoa. Ahoan ere hasiko da hurrengo prozesua, beraz non hasten da bat eta non bukatzen den hurrengoa ezin dugu zehaztu. Digestioa elikagaietatik mantenugaiak lortzeko prozesua da. Hau 2 motatakoa izango da. Digestio kimikoa, baldin eta produktu kimikoak erabiliz gertatzen bada digestioa, eta digestio fisikoa, baldin eta nolabait indarra aplikatuz txikitzen baditugu elikagaiak. Orduan itzuri egingo gara ora. Ahoan digestioa hasi egiten da eta 2 motak gertatzen dira. Digestio kimikoa listu guruinek sortutako listuari esker eta digestio fisikoa hortzen bidez zatitzen dugulako janaria. Momentu horretan elikagaiak elikadura bolo bihurtuko dira. Mingainak atzera bultzatu egingo du elikadura boloa eta faringera joango da eta hortik estegorrira. Estegorrian zehar janaria jaitsiko da mugimendu peristaldikoei esker. Nolabait estegorriko paretak mugituko dira elikadura boloa beherantz igarotzeko. Elikadura boloa beraz urdaiera helduko da horrela eta urdailean digestio prozesuak jarraituko du. Hemen ere 2 motatako digestio prozesuak gertatzen dira. Alde batetik urin gastrikoek digestio prozesua jarraituko dute, baina hori ez gain urdaileko paretak mugituz janaria txikitzen eta ongi nahasten lagunduko dute. Prozesua bukatzean jada ez dugu elikadura bolorik izango, baizik eta kimoa deituko dugu nahasketa. Kimoa STM-era igaroko da hemendik. STM-eko lehenengo atalean, duodenoan, kimoa nahastu egingo da gibelak sortutako behasunarekin eta pankreak sortutako pankrea urinarekin. Eta horrela digestio prozesua bukatu egiten da. Berriro ere kimoa, jada ez da kimoa baizik eta kilo deituko dugu. Azken prozesu honen bidez guztiz digerituko dugu janaria, eta lortutako mantenugai guzti horiek zurgatu behar ditugu orain. Baina aurrera jarraitu aurretik gogoratu elikagaiek pairatzen dituzten aldaketak izen aldaketarekin datozela. Hau da, elikagaiak digeritzen hastean, ahoan, listuarekin nahastuz eta hortzen eraginez, jada ez dugu elikagairik izango baizik eta elikadura boloa. Elikadura boloa urdailean bertako urin gastrikoekin nahastean, jada ez da elikadura bolo izango baizik eta kimoa. Digestioko azken pausua duodenoan gertatuko da. Hor kimoa nahastu egingo da gibeletik datorren behasunat pankrearekin eta azken prozesu hau bukatzean kimoaren ordez kiloa izango dugu. Eta horrekin jada guztiz digerituta izango ditugu gure elikagaiak, zurgatzeko prest. Hurrengo pausua ondorioz zurgapena izango da. Hau da, lortutako mantenugaiak zurgatzeko eta zirkulazio aparatura igarotzeko prozesua. Lortu dugun kiloa STM-ean aurrera jarraituko du, jejuno eta jehonetik zehar, eta tutu honetan zehar zurgapen gehiena gertatuko da. Horretarako STM-eko paretak estebilo izeneko luzapenez beteta daukate barnekaldea. Hau da, tutuaren paretak leunak izan ordez, zimurugari dituzte, horrela azalera handitu egiten da zurgapena hobetuz. STM-eko bukaerara heltzen garenerako gehiengoa zurgatuta egongo da, baina estelodian zehar oraindik ere gertatuko da zurgapena. Estelodian bakterio asko bizi dira, hauek gure hondakinak erabiliz bizi dira, eta elkartrukean bitaminak ematen dizkigute besteak beste. Horiek zurgatuko ditugu geratu aldeen urarekin eta gatz mineralarekin batera. Beraz, estelodian aurrera joan ahala, hondakin masa gero eta lehorragoa izango dugu, eta hondakin masa horrek azken pausua egin beharko du, egestioa. Hau da, digeritu ez dena, kanporatu egiten da. Hau, uzkiaren bitartez gertatzen da. Eta hauek dira digestioko prozesu nagusiak, gogorat. Ahoratu, elikagaiak digestiodian sartzeko prozesua, digeritu, elikagaietatik mantenugaiak lortzea, zurgatu mantenugaiak zirkulazio aparatura igarotzea gero gorputzean zehar banatzeko, eta egestioa hondakinak kanporatzeko prozesua. Gustatu bazaizue, like eman eta suskribatu. Eta nutrizioaren inguruko hurrengo bideoak hemen ikusten dizkizuet.